Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera. Gaur maiatzak 14 asteartea bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Eneko Fernandez izango dugu. UEMak Udalerri Euskaldunen eguna ospatuko du maiatzaren 18an Lesakan eta horren inguruan hitz egitera dator. Eta beste alde batetik gure ohiko kolaboratzailea eta historiagilea den Javier Mangado izango dugu. Sanferminetako zezezainen historian murgilduko gaituena. Baina hauekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1940an Emma Goldman hil zen, anarkista eta emakumeen emantzipazioaren aldeko ekintzailea. Urte batzuk geroago, 1977an, Espainiako poliziak Manuel Fuentes Mesa hil zuen Ortuellan, amnistiaren aldeko astean. Egun berean baina, 1980an, Martin Zabaleta Hernaniarra Everesteko gailurrera iritsi zen, Pasaj Temba Sherparekin. Eta bukatzeko 2001 urtean, Bardeetan bonbardaketa maniobrak galarazi zituen Euskal Solidarioak taldeko 10 ekintzaileek. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Asteartean, Txoria hodei artean, izeneko liburuaren aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean, Iruñean. ETBk 40 urte ditu, ondo beteak gainera. Liburu honetan, 4 hamarkadako ibilbide horren ikuspegi zabala eskaintzen du Urtzi Urkizuk kazetariak. Telebista ezerezetik sortu zen garai heroikoetatik gaur egungo erronketara adimen artifiziala kasu. Ikuspegi zabal horrek dokumentazio lan sendoa du oinarri, baina batez ere langileak hainbat aritu eta adituri egin dien elkarrizketa sorta oparoa. Miren Mindegiak gidatuko du solasaldia eta Urkizuk berak egingo du liburu aurkezpena. Arratsaldeko 7:00 izanen da Karrikirin. Asteazkenean, Arrosariako liburutegi publikoan arratsaldeko 6:30 irakurle taldeak Dallogui Andrea liburua izango du hizpide. Virginia Woolfen Dallogui Andrea liburua komentatuko da. Ostegunean alde batetik bertso afaria egongo da Irrintzi Peñan Igor Elorza eta Unai Iturriagarekin. Bertso afaria antolatu du Irrintzi Peñak maiatzaren 16an eta Igor Elorza eta Unai Iturriaga dira saioko bertsolariak. Iluntzeko 9:00 hasiko da saioa eta sarrerak 20 euroan eskuratu daitezke. Bazkide bakoitzak 3 lagun gehiago apuntatu ditzake eta ordainketa Peñan bertan egin beharko da maiatzaren 12an baino lehen. Beste alde batetik, Oko Andre Maria plazan arratsaldeko 8:00 Lilo taldearen kontzertua egongo da. Oko Andre Maria plaza izanen da kantu eta hitza Iruñeko udalaren euskarazko musika programaren edizio berriaren egoitza. Sarrera librea izanen da eta lekuak bete arte. Ostiralean, batetik, plazara Euskara Erdigunera kooperatibaren aurkezpena egingo dute Laban arratsaldeko 7:00 Karrikirik antolatuta. Irati Fernandez, Eneko Gorri eta Xan Airek egingo dute aurkezpena. Bestetik, Sanduzelaiko Zibiboxean 7:30 9:40 gutxira, piztuta Euskal Kultur Begirada 24 programaren barnean Eguzkilore izeneko mitologia eta jazz ikuskizuna egongo da. Eguzkilore euskarazko ikuskizunean Xabi Olkozek konposatutako musika entzunen dugu, proiekzioekin eta narrazioekin batera. Musikariek magiaz beteriko munduan barneratuko gaituzte, gure kultur sustraiei lotzeko eta jazz musikaren bidez euskal mitologia zahar aberatsa ezagutzeko. Larunbatean alde batetik Eguesirbarko euskararen eguna ospatuko da Badostainen. Tortilla eta bideo lehiaketa, gazteentzako herri kirolak, buztina eta talo tailerrak, helduentzako umorezko bakarrizketa eta kontzertuak antolatu dituzte Badostainen Eguesibarko euskararen eguna ospatzeko. Beste alde batetik, Jus Larrotxako Zibiboxean 11:00 12:40 arte, arte larborategia familiartean lantegia egongo da. Familiendako lantegia da, elkarrekin sortu, imaginatu eta gozatzeko.
Saio bakoitzean, artista baten mundu magikoan murgilduko gara, gure adieraz moldea eta komunikazio moduaren bila. Lantegi bakoitza bukatzean, erakusketa txiki bat sortuko dugu elkarrekin lan guztiak bilduta. Nahi duen jende orok gure sorkuntza lanak ikus ditzan. Larunbatean baita ere euskal mitologia jira eta bira. Sorgina txirulina izeneko ipuin kontaketa egongo da Juslarrotxako zibiboxean 12:00 ordu batak arte. Piztuta euskal kultur begirada 24 ekimenaren baitan. Sasi guztien gainetik, laino guztien azpitik 1, 2, 3 entzun. Ipuin saio musikatu honetan euskal kulturako pertsonaiak agertzen dira. Mari, Lamiak eta bar. Horietaz gain, sorgina txirulinak asmatutako beste batzuk ere. Historio magiko hori ez gozatzeko prest? Gainera, Piztuta euskal kultur begirada 24 programaren barnean baita ere, Txirristi mirristi izeneko ikuskizun anitza prestatu dute Juslarrotxako zibiboxean arratsaldeko 7:00 8:00 arte. Hitzaren akelarre honetan munduko hainbat sorginen istorioak ezagutuko ditu publikoak. Emakume askeak, boteretsuak eta apartak izango dira protagonistak. Mitoak asmatutakoak edo benetakoak. Hori nork jakin, egia ote, kontalaritza zuzeneko musika eta gertutasuna hirukote. Berotu belarriak eta prestatu. Igandean, Ruper Ordorikaren kontzertua egongo da Baluarten. Bakarka 2 lana aurkezteko kontzertua egingo du Ruper Ordorikak Baluarten, karrikirik antolatuta. Igandearekin, arratsaldeko 7:00 izango da emanaldia. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Illak eta Puigdemontek erki keinu egin diote, Aragoik alde egin duen bitartean. Sozialistak ezkerreko 3ko baten alde egin du. Junsteko burua investidura aurkeztuko du. Hauteskundeetako porrotaren ostean lehen lerrotik erretiratuko dela iragarri du jarduneko presidenteak. Sánchezek PSC-ren esku utzi ditu itunak. Argazki nagusian, Great Osobor argazkirako modu informalean jarrita. Titularrean, nafar bat Amerikako Estatu Batuetako Saskibaloiko Unibertsitate Ligako ordaindurik onena. Great Osobor Washingtonek fitxatuko du eta inoizko soldata handiena kobratuko du. Eskuineko berrietan alde batetik Nafarroan 218 adingabe zigortu dituzte 2023an delituak egiteagatik. Beste alde batetik, Kanasak kanaleko ura moztu zien ureztatzaileei abisatu gabe. Jarraian, 112, aurren eskura dagoen laguntza. Gainera, EBek NPB erreformatzeko baimena eman du, nekazariei malgutasun handiagoa emateko. Azkenik, 360.000 gazatar ihes egin ari dira Rafahtik eta Israelek erasoak areagotu ditu. Hori koloreko berrietan, batetik, Azuzena Diez psikiatrak Federico Soto saria jaso du. Bestetik, Budimir Mallorcarekin jokatzeko deialdian dago. Bukatzeko Osasunako jokalari ohia den Lorena Herreraren hitzetan, aldaketa bat ikusten dut Osasunan emakumezkoen futbolarekin. Diario de Navarraren titular nagusian, Puigdemontek beste ordago bat bota du eta Sánchezi gobernatzen uzteko eskatu dio. Exekutiboari babesa kentzeko mehatxua egin dio Juntseko buruzagiak PSOEri. Argazki nagusian, Great Osobor tuterarra Washingtonen elastikoarekin Dani Spring entrenatzailearekin. Titularrean tuterar batek historia egin du. Ezkerreko berrietan alde batetik foru gobernuaren bidaiak eta bere karguak. 158.000 euro izan zirenak. Beste alde batetik, PPek dio baietz trafikoaren eskualdaketari, Guardia Zibilarekin hitzarmena egonez gero. Azkenik, Belosoko zuhaitz mozketa masiboak ezpondatik jarraitzen du. Goiko berrietan, batetik, Azuzena Diez Suarez Federico Soto saria jaso du. Bestetik, etxerik gabekoentzako luzapenaren bila. Bukatzeko, Leitzako pediatrak 6 ordu izango ditu astean. Gara egunkariaren titular nagusian, Bilduk EAJ PSEren politika baztertzaileak kritikatu du.
Koalizioa eskua luzatuta iritsiko da Gasteizko ganbera batera, eta mahaia eratzeko eta aukeratzeko osoko bilkura egingo du gaur. Argazki nagusian, bi haur urruneko bonbardaketa bat ikusten. Titularrean, Israelek independentzia ospatu du Nakba errepikatuz. Erdiko berrian, Euskaldunako zuzendaritzara jauzia, etenik gabe. Eskuineko berrietan, alde batetik, Alex Romangeraren analisia dugu. Ziklo berria hilaren garaipenarekin eta independentisten borrokaldiarekin. Beste alde batetik, Iraitz Mateoren kronika dago. Talentu berriak badira gure gastronomian. Jarraian, Bartzelonako porrotak sailkapeneko 6. postutik at utzi ditu txuri-urdinak. Bukatzeko, Gabarra berriro ureztatzea lortu zuen Iker Muniain kapitainari esker onaren erakusketa. Berriaren titular nagusian, Aragonesek politikaren lehen lerroa utziko du, erkek oso emaitza txarrak izan dituelako. Puigdemontek inbestidurara aurkezteko asmoa du, behar adina babes lor dezakeelakoan. Argazki nagusian, Pere Aragones Kataluniako jarduneko presidente eta erkeren hautagaia atzo Bartzelonan. Beheko argazkian, Atletikeko jokalariak San Mamesen txalotzen ditugu. Titularrean, besokoa esku honetan utzita. 25.000 jarraitzaile elkartu dira San Mamesen Iker Muniain Atletikeko kapitainaren omenaldian. Ezkerreko berrietan alde batetik Sergei Shoigu Errusiako defentsa ministroa kargutik kendu du Putinek. Beste alde batetik salatu dute 159 etxegabe aterperik gabe geldituko direla Iruñean. Azkenik Leire Ubeda Izpurua eta Beñat Irasuegi Ibarraren hitzetan, ekonomia kapitalista ordezkatu nahi dugu. Goiko berrian, Beskoitzeko ikastola laguntzeko dei egin du Seaskak, herri urrats jendetsuaren biharamunean. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, Unai Ualderen hitzetan, Saharako herriaren autodeterminazioaren aldeko mezu argia eraman dugu kanpamenduetara. Saharako kanpamenduetatik itzuli berri da Nafarroako gobernu, parlamentu eta udal eta kontzejuen federazioko ordezkarien bidaia. Euskal Herria irratian Unai Ualde foru ganberako presidenteak azaldu du bidaia aberasgarri eta hunkigarria izan dela. Nafarroatik Saharara eramaten den elkartasuna tokian bertan ezagutzeko aukera eman dietelako. Eskuineko berrietan alde batetik Nafarroan egunean sexu transmisioko 3 infekzio detektatzen dira. Iaz, 1.343 infekzio erregistratu ziren, duela 7 urteko zifrak laukoiztu dira. Adituen arabera, arriskoaren pertzepzioa galtzen ari da, eta hartara prebentzio neurri gutxiago hartzen dira. Beste alde batetik, kontsultatu ekainaren 9ko hauteskunde mahaiak. Europako hauteskundeetarako mahai postuak kontsultatu daitezke dagoeneko udalaren webgunean zein 010 telefonoan. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Eneko Fernandezekin gaude. Kaixo, zer moduz? Epa, egunon, zer moduz? Bueno, UEMatik udalerri euskaldunen eguna ospatuko duzue Lesakan, ezta? Hori da, aurten 2 urtean behin egiten den besta Lesakan egitea egokitu da, eta hori da, datorren lagun batean udalerri euskaldunen eguna Lesakan izanen da. Eta horrela, kokatzeko, kontatu iguzu pixkat zer da UEMa? UEMa da udalerri euskaldunen mankomunitatea, oan dela 33 urte sortutakoa, eta bere egin behar nagusiena da biztanleen edo herritarren hizkuntza eskubideak defendatzea. Hasierako helburua zen, ikusten genuen edo elkartu ziren herriek ikusten zuten plazak eta euskaldunak zirela, hau da, herriak eta kaldeak euskaldunak zirela, baina udaletxeen funtzionamendua nahiko gaztelera zela dena, eta horri buelta emateko nahian elkartu ziren zenbait herri, eta ondotik, lortu da pixka bat udalen funtzionamendu hori euskeraz izatea, baina ikusten duguna da
karrikak eta plazak gehiago euskaldundu beharrean alderantziz dela, zerbalduntzen ari dela, eta hori da pixko bat gure egin beharra edo guk egin nahi dugun hori. Euskara indartu, herri guztietan ahalik eta zabalpena handiena izan, erabilera handiena izan, eta era berean biztanleen edo herritarren hizkuntza eskubideak defendatu. Eta zeintzuk zarete honen parte? Hego Euskal Herriko lau probintzietako momentu honetan 107 herri gara, eta larunbateko batzarraren ondoren izango gara 111 herri. Eta nola aritzen zarete elkarlanean hainbeste udalerri izan da? UEMak badu bere zuzendaritza eta gero bere eragileak, bere langileak eta bertako zonaldeetako edo udaletxetako euskara teknikariekin hartu emanean aritzen die, elkarlanean aritzen die eta hola zabaltzen du, ez? Zuzendaritzatik, gero teknikoak eta teknikoak harremanetan daude udal edo kontzeju ezberdinetako euskara teknikariekin. Eta, udalerri euskaldunen eguna, ez dakit aipatu duzu, baina noiz izango da? Dagokigu larunbat honetan, maiatzak 18, 2 urtean behin izaten daen eguna da, probintzia ezberdinetan, eta hortengoan Nafarroari egokion. Eta, dela hilabete batzuk, UEMako zuzendaritzatik proposamena luzatu zitzaigun, desakari, eta guk izugarri konten hartu genuen aukera hau, eta orduzkero antolatzen ari gara, eta prestatzen larunbat honetarako esakan izango den besta handirako. Eta zein da ospakizun honen helburua edo? Azken finean, ezagutaraztea eta ikusaraztea UEMa zer den, eta UEMaren lana zein den, eta plazaratzea, gure aldarrikapen horiek, lehen aipatu ditugun aldarrikapen horiek, pixka plazaratu, elkartu, sareak sortu, ezkein helburuan hitzak daude bestarekiko, baina hori pixka bat, gure aldarriak atera kalera, herri ezberdinekin harremanak sendotu eta trinkotu, horiek izango didateke helburu nagusiak. Ospakizun honen goiburua zubiak zeharka da, ez? Eta zergatik aukeratu da, edo zein da esan nahia? Egia da, Desakak zubiekin harremana estua duela, Desakako gurein nagusiena edo famatuena zubia da, bertan egiten da dantza bat, nahiko ezaguna da Euskal Herri mailan. Desakako bi dantzak zubi gainekoa eta zeharkakoa izena dute, eta eraberin simbolizatu nahi du, hori ez, egin beharreko bide hori, elkarrekin egin beharreko bide hori, zubi hori, Euskaran hizkuntza eskubideak bermatuak izateko. Eta eraberean elkarrekin egin behar dugula, zubi hori elkarrekin zeharkatu behar dugula, adierazi nahi dugu lema horrekin gehien bat. Eta ospakizun hau nori zuzendua dago, UEMako kidei edo norri? Ez, edozein euskaldunei zuzendutako konbokatoria da, euskaldun orori, Euskal Herritar orori irekia dago, noski, Desakarrei, Bortzitarrei, Nafarrei, baina euskaldun orori dago irekia, eta mendik gonbidatzen ditugu guztiak, Desakara etortzeko, aste uratorren larun batean, besta handi bat antolatu dugu, eta ederra izango litzateke, ahalik eta jende gehien bertara hurbiltzea. Hasiera batetik zuen ideia izan da ekimen herrikoia izatea, ezta? Eta hori lortzeko norekin egon zarete elkarlanean? Hori da, azkenean garbi genuen, ez genuela nahi, Desakako udalak eta UEMak bakarrik antolaketa bideratzea, baizik eta herritarren parte izan bertzela, edo herriko eragileek parte hartu beharko duketela. Eta deialdi zabal bat egin genuen, horretorriko ditzateken talde antolatzaile horretara parte hartzera. Talde antolatzaile horren barrenean herriko eragile desberdinek parte hartu dute, hala nola Borbor Euskara mugimenduak, dantzari taldeak, txistudari taldeak, eta bar. Eta gero egunean zehar, herriko eragile gehienek parte hartuko dute, egitarau horretan, zibertsolarietatik, txistudariak, soinudariak, dantzariak,
trikitilariak, gaiteroak, bueno, hainbat eta hainbat herritarrek partatuko dute, talde ezberdinetakoek, eta hori zen pixka bat gure helburua, ez? Besta herritarrek osatzea, edo herriko eragileen artean osatzea, eta uste dugu hori lortu dugula. Eta noiz hasi zen antolakuntza prozesua eta nola izan da? Pixka bat antolaketa orain dela 6 hilabete edo hasi zen, iaz urte bukaeran. Eta bueno, maiztasun batekin elkartu izan gara, hilabete eta erdiko maiztasunarekin, pixka bat antolatuz, eta alde egongo ziren prest egitaroan parte hartzeko, zein izan zitekeen egitarau egokiena, eta hola pixka bat, bueno, maiztasun batekin egindako bilera bien ondorioz, joan gara lotzen, talde ezberdinak, eta, bueno, egitarau zabal bat osatzea lortu dugu, bertako eragileekin, ia gehiena osatuko dugu bertako eragileekin, eta, bueno, nahiko konten gaude horrekin. Eta gero, abestia eta bideoklipa ere sortu duzue, ezta? Hori da, eta hori ere herriko talde batek egin du, Arrano Bandek, bai abestia, bai letrak bertakoek egindakoak die, eta grabazioa ere, bai audioa eta bai bideoa, biak ere, bai Ibai Gogortzak eta Mikel Leizak egindakoak, herritarrak eta zonaldekoak, Gortzitarrak biak, eta hori da, gaur egun ja YouTubeen ikusgai dago, Solasa izan izeneko abestia, eta edonork ja ikusi dezake YouTubeen eta goza dezake abestiarekin. Eta zein da abesti honen esanahia eta, edo izenburuarena gutxienez? Bueno, pixko bat da, hori, Solasa izan, euskara gure parte dela adieraztea, gu ere euskararik gabe ez gara ezer, herri euskaldunak euskararik gabe ez gara ezer, eta euskara, edo kasu honetan hizkuntza, gure hizkuntza, euskara, gure baitan, gure eguneroko bizitzan parte oinarrezkoa eta ezinbertzekoa dela, ez? Lema ere pixka bat lotu zubiarekin eta azkenean, hizkuntza hori gure parte nagusia denez, behar duen erantzuna ere mamartzaio, behar duen laguntza, behar duen babesa, eta pixka bat hori eslatzen du abestiak. Eta nola ikusten duzu euskararen egoera Lesakan? Bueno, leku guztietan bezala, zunakin. Lesaka herri euskalduna da, ezagutza maila altukoa, erabilpen maila altukoa, baina datuek erraten dute azken urteetan ere erabilpena jaisten nahi dela, bertze lekuetan bezala, ez? Eta horrekin bat hori da, pixka bat erne egon behar dugu, ematen ari den datu horiekin, ze egin daitekeen, eta ezin dugu konplazentzian erori, segitu behar dugu lanean, ikusten dugulako zaitasunak daudela euskararen erabilpena plazan islatzeko, plazan lan hori egiteko, ikusteko karriketan, eta hori gure esku dago, ez? Pixka landu behar da, gero eta jende gehiago ezagutu dezan, eta gero eta jende gehiago erabili dezan. Lesaka ez da salbuespen bat, naiz eta eremu euskalduna den, eta datuak ez diren txarrak, baina egoera edo garaiak zaitzen ditu gure baldintzak eta lanean segitu behar dugu egoera hori ez okartzeko eta albaldin bada hobetzen joateko. Eta erabilpen horren beherakada ez faktore baten batekin lotzen duzu edo? Bueno, faktore ugari daude, ezberdinak daude, alde batetik euskaldunok berak gaude haunitzetan gaztelera jotzen dugu inolako beharrik gabe eta batipat helduak garenean, aurrak ikastoletan eta eskoletan utzi, baina gero guk geuk gaztelera egiten dugu, bertzetik, kanpotik etorritako jendea ere dago, beraiekin lan berezia egin behar da, erakusteko bertako hizkuntza euskara dela eta euskaraz bizi daitekela gure herrietan eta hori aldegin handi bada. Oldarraldi judiziala ere hor dago, beti trabak topatzen ditugu, lanpostuetan, eta euskara oinarrizko hizkuntza izan dadin, epaileek haunitzetan botatzen dituzte atzera odako neurriak, eta gero ostalaritzari bidez, azkenen badakigu zein den ostalaritzaren egoera, eta ze kalte egin dezaken ostalaritzan
euskara menperatzen ez duen langile bat edukitzea, azkenean bere inguru guztia erdaldundu egiten delako, eta gero horri buelta ematea konplikatua delako. Eta, ospakizunera bueltatuta, zein da larun bateko egitaraua edo? Egitaraua nahiko zabala da, hasiko ditzateke goizian, 10 inguruan, UEMak urtero bi batzar nagusi egiten ditu, eta bat aprobesten dugu udalerri euskaldunen eguna dago tokatzen denean bertan egiteko. Orduan, 10 laurden gutxitan lehendabizi dianak izango die, bai soinudariak eta bai txistudariekin, eta gero batzarra izango da. Batzarra honetara hautetsiak edo herrietako hautetsiak joango die, baina era berean ere ikastaro edo hitzaldi gisako bat edo tailer gisako bat antolatu dugu herrietako euskara erakunde euskara taldeekin pixka bat euskararen olatu berria nola suspertu daiteken, horren inguruan eztabaidatzeko. Hauek egiten diren bitartean aurrentzat aukera izango da, herri kirolak praktikatzeko, kulkirekin, eta goizean behintzat 3 aukera horiek izango dira ordu berean, bakoitzak bere eremuan. Hautetsiak batzarra, helduentzako tailerra edo izango dugu, eta aurrentzako herri kirolak. Hortik aintzinera, 12:30 ekitaldi nagusia izango da, bertan autoridades berdinek, bai Eusko Jaurlaritzak, bai Euskara Bideak, bai Lesakarrako alkateak hitza hartuko dute, eta urten Euskal Herrian euskaraz omenduko da, eta zehazki Euskal Herrian euskaraz sortu zuen lehen taldea, orain dela 40 urte baino gehiago, eta horren arrazoia da Euskal Herrian euskarazeko lehen batzarra Lesakan egin zela, eta talde eragile edo talde sortzaile horretan bi Lesak hartze dela, bai Antton Erkizia eta bai Kontxi Erro. Eta pixka bat omendu nahi ditugu, hasieran, orain dela 40 urte baino gehiago, Euskal Herrian euskara sortu zuen talde hori, eta bi Lesakarroiek ere neurri berean. Eta hori izango da ekitaldiaren muina. Ondotik, herriko musika eskolako ikasleekin fanfarre bat osatu da, eta bazkada horrea beraiek beteko dute, ordu 2:30 arte, lako herritik buelta bat emango dugu, eta ondotik denak ordu 2:30 bazkaltzera joango gara. Bazkaldu eta gero, arratsaldeko 6etan bertso poteo izango dugu, Josu Sanjurjo eta Baian Etxoperenarekin, 8etan larraindantza herrikoia izango da, Lesakako aitero eta dantzariekin, 9:00 gutxitan trekidantzek joko du, erromeria, eta bukatzeko Fifi eta Fefa DJekin 11etan dantzatzeko aukera izango du. Beraz, egitarau bete-betea izango zuen. Hori da, eta dena aipatu bezala, ia egunean herritarrek, lesakarrek egindakoa eta bertako eragileek antolatutakoa. Eta jardoretan edo ekimenaren kontzertuetan edo bazkarian parte hartzeko, izena eman behar da edo libre... Bai, hori da, kontzertuetan ez, kontzertuan librea die, eta edozein parte hartu du, baina bazkaria bai, bazkariko txartelak erosteko Lesakan aukera dago, Elizondon ere bai, edo bertzela online, UEMako web horrian apuntatu gaitezke, oraindikan txartelak badaude, orduan edonor baldin badu apuntatzeko asmoa, edo bazkaria etortzeko asmoa, baina ikan tenorez dago, eta ea apuntatu daiteken. Eta noiz arte apuntatu daiteke? Asteazken honetan arte, hau da, ja gutxi falta da, orduan azken uneko txartelak die, oraindik badaude, beraz, interesa duenak hori egin dezake, edo Lesakako komertzio ezberdinetan, bai beran ere bai Elizondon, baina bertzela online ere egin daiteke UEMako web horrian. Eta, ja bukatzeko, zer da espero duzuena egun honetaz? Azkenin disfrutatzeko egun bat da, elkartzeko egun bat, bertze herrietako jendearekin elkartzeko egun bat, eta hori da, ez? Pixka bat gozatu, euskara hitzakin moduan izan da, baina kontzientziaziorako ere baliagarri izan dadin espero dugu, ez? Jendea berriz ere ohartzeko zegoeran gauden, euskararekiko, gure hizkuntzak zegoera pairatzen duen, eta lan egin beharko dugula
egoera hori hobetzeko eta oldarraldi judizial horri buelta emateko. Beraz, bai aldarrikapenerako, bai gozamenerako tarte izango da larun bat honetan desakan, eta hemendik jendea animatzen dut bertara etortzera eta egunaz gozatzera. Bueno, Eneko, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik eta udalerri euskaldunen eguna aurkezteagatik, eta ea jendea animatzen den bertara gerturatzera eta primerako eguna pasatzen duzuen. Hori da, mila esker zuei, eta ea jendea animatu eta desakada hurbiltzen den. Bueno, ondo segi, agur. Erki, mila esker, agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteartea, tenperaturak nabarmen egingo du behera. Maximoak 15-17 gradura ozta-ozta iritsiko dira. Hodei ugari eta euri kontuak izango ditugu gaur ere, batez ere egunaren bigarren partean. Eta ez da baztertzen toki batzuetan zaparrada trumoitsuak eta handiak izatea. Goizean giro lasaiagoa izango dugu, ostarteak irekiko dira eta euria egitekotan banakakoa izango da. Ipar mendebaldeko haizea nagusituko da. Asteazkenean ere, urte sasoirako giro nahiko hotzarekin jarraituko dugu. Temperatura altuenak 15-17 gradu ingurukoak izango dira. Zeruan, hodei desente pilatuko da eta noizbehinka zaparrada batzuk egingo ditu, probabilitate handiagoarekin egunaren bigarren partean. Haizea ahul eta aldakor ibiliko da goizean, eta arratsaldean iparraldekoa nagusituko da. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan gure ohiko kolaboratzailea den Javier Mangadorekin gaude. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon, zer moduz? Oso ongi zu? Ongi, bai. Hain fresko pitxar, baina ongi. Bueno, San Ferminetarako ja 2 hilabete baino gutxiago falta dira. Ja, berotzen ari gara. Bai, ez. Eta horregatik, honekin zer ikusia duen gai bat ekarri duzu, ezta? Bai, nik ideia daukat ekartzeko, beste gai batzuk San Ferminekin lotuak, hemendik aurrera, igual beste batzuekin ere nahastuta, eta gaur, holako bat jorratuko dugu nolabait esateko hemen, ez? Eta izango da, unaiak edo zezenzainak, edo, hemen pastor esaten dena, ez? Enzierroetan ibiltzen direnak, ez? Oso, San Fermin, azoka eta feria eta hori guztia beti izan da, animaliekin lotua, ez? Eta animaliekin, eta batez ere hemen gero zezenekin, ez? Zezenketak, hori ez diren jai nagusiak, edo ikustaldi nagusiak, eta betidanik izan da, ez? Hemen afizioa izan da ikaragarria betidanik, Izan ere, esaten da, adituek esaten dute gainera, hemen sortu zela toreoa, toreatzeko zera ofizioan nolabait esateko, hemen sortu zela. Hasiera batean zaldiz egiten zen. Ze zaldunen, nolabait esateko, zaldunen jolasa edo zelako, kaballeroak, jende nagusia. Gero, haien laguntzaileak, oinezkoak zirela, eta nolabait hasi ziren nagusitasuna hartzen poliki, eta gero toreoa a pie, oinezko toreroak sortu ziren, orain nagusitu direnak, ez? Baina hemengo toreroak, toreatzaileak, izan omen ziren ere lehendabizikoak, eta abeltzainak ere lehenengoak. Zezen bravo, esaten dena, ez? Kasta brava, esaten da, eta hemen izan zen, behintzat, agirietan agertzen diren lehendabizikoak hemengoak ziren. Herriberakoak, Tutera ingurukoak, eta hola. Eta
Eta izan ere, hau ere bitxia da, baina zezena arraza bezala da Bostaurus, izen zientifikoa, ez? Eta horretan badaude sei varietate, sei forma diferente, espezie berdina, Bostaurus, zezena. Eta bat da hemengoa, la raza navarra esaten da, el navarreño, esaten zen garai batean, eta zen hemengoa, eta berezia zen, zezen bravo, lidiatzeko. Kontua da, igual braboegiak zirela, oso azkarrak ziren, oso arinak, oso abilak, eta orduan zezentzaileek, toreroek ez zuten ikusi nahi. Eta orduan geratu ziren pixka bat baztertuta, lehendabiziko arraza lerroak nolabait galtzen joan ziren poliki, beste batzuekin nahastu, beste varietate batzuekin nahastu, eta gaur egun jaia galduta dago. Baina berpiztu da, diputazioak badu programa sendo bat berreskuratzeko, nafar arraza berreskuratzeko. Baina, bueno, hortaz aparte, gaurko gaia da, unaiak edo pastoreak, hemen zezenzainak, los pastores. Oso personaje importanteak dira, gaur egun hartu dute, nolabaiteko izena hartu dute, hain zuzen, enzierroa zaintzen dutenak direlako. Enzierroa eta enzierrilloa. Haien ardura da enzierroa eta enzierrilloa, ez? Enzierrilloan ez dago problemik, han ez dago korrikalaririk, orduan, gauez egiten da, iluna barrez. Orduan, komplikazio handirik ez du gaur egun. Garai batean bai, garai batean bazen nahiko berezia ere bai. Baina, orain ja ez. Baina enzierroa aldiz hartu du komplikazioa handiagoa. Jende asko pilatzen da, eta orduan korrikalari asko daude, ikusle asko daude sartzen direnak, ere bai, bidean, orduan, hori nolabait esan. Eta mozkorraz asko baita ere. Zaindu behar dira, zezenak alde batetikan, baina korrikalariak ere bai beste batetikan, ez? Eta batzutan korrikalarien gandik, partetik, zezenak ere zaintzu babestu behar dira, ez? Bueno, kontua da oso personaje, herrikoiak izan dira, beti danik, hemen oso maitatuak izan dira beti, eta beti abeltzain batekin lotuak izaten ziren historian barna. Gaur egun ja ez daude lotuta zera abeltzain zehaz batekin, dira zabalagoak, ikuspegi zabalagoa, baina garai batean bai. Eta haien artean, ekarri nahi nituen nik bi gaur ekartzeko, gaur aipatzeko eta komentatzeko bi unai, halako unai, bere momentuan oso famatuak, izen handikoak izan ziren, galdu da, zergatik, paperetan, dokumentuetan, agirietan ez direlako agertzen. Baina, enzierroan oso nagusiak izan ziren, izen handikoak, eta errespetatuak, errespetu handia zitzaien. Gaur egun badute uniforme bat, ator berdea, nabaritzeko, ez direla korrikalariak, ez? Baizik eta zaindariak. Baina, garai batean, ezen uniforme zehatz bat, baina beren jaskera zen berezia ere bai. Bazen beti atorra, eta gero brusa eramaten zuten beti, eta gero, zapatilak eta abarkak, segun, eta zera lizar makil bat, hori bai. Beti eramaten zuten, gaur egun eramaten dute ere bai,
Gaur egun luzeagoa izaten da, lehen motzago zen, eta sendoago, lehenago ere bai, zezenak bideratzeko besterik gabe, ez? Eta blusa zentzuria? Eta brusa defensa moduan. Osea, brusa jantzita ez zuten eramaten. Eskuan, bai, makila eta brusa. Eta halako, arrisku momentu batean erabiltzeko kapa moduan ere bai, usatzeko eta zezena nahasteko pixkat, ez? Abarkada ekiditeko, ez? Orduan, eta txapela ere bai, txapela eramaten zituzten. Lehendabizikoa Agustin Ustarroz, aipatuko dugu. Funes herrikoa zen, Funestarra. Gizon hau, Unaien burua zen, Unai burua, nagusia, lotuta zegoen abeltzain batekin Kandido Diaz, oso famatua zen bere momentuan, zezen nabarreñoak ziren, hemengo zezenak. Eta ze urtetan edo ze urte tarteetan? Mendearen hasieran, baina hau hasi zen Artzaiburu, Unai buru hasi zen 1922an. Osea, justo urtean, plaza berria inauguratu zen urtean. Gaur egun, 102 urte darama, ez? Ordan, berak inauguratu zuen zezen plaza berria. Ere bai aritu zen zezen plaza zaharrean. Zezen plaza zaharra zegoen gaur egun Gaiarrean txokia dagoen inguru horretan. Baina egin zuten berria dagoen tokian, gaur egun dagoen tokian. Ordan, ibili zen plaza zaharrean, 22 baino lehen, eta plaza berria inauguratu zuen. Orduan, inaugurazioa nahiko, ezen errutinarioa berarentzat. Izan zuen lana, baina lana, inaugurazioan. Ze lehendabizikoen zierroan, gertatu zen mutilpilak eta osakorrekalari pilak eta monton esaten dena hemen. Oso beldurgarria da beti. Eta Kallejoian, justo Kallejoian. Zezenak heldu baino lehen ja, norbait dirudienez esaten dute, hori ez dago oso argi, baina plaza berria zenez, jendea ez zuen bidea ongi ezagutzen, bidea aldatu zen pixka bat, estafetatik plazara zati hori berria zen, eta gainera baldan bera. Orduan, baziren, korrikalarien artean, baziren olako beldur, prebentzio nolabait esateko. Eta lehen, joaten ziren eskuinera, ez? Bai, lehen eskuinera eta orain ezkerrera. Lehen eskuinera eta laua, bide laua zen. Orain ezkerrera eta maldan bera. Orduan, klaro, maldan bera, zezenak ibiltzen dira okerrago. Hobe dute maldan gora. Orduan, azten baldin badira, hasiko baldira, ez? Oztopoka edo estropozoka edo erortzeko arriskua omen zen jendeak, korrikalariek ez duten ezagutzen, bidea berria zen, nahiz eta aurreko hilabetetan entrenatu handik eta garai hartan ere bai, entrenatzen zen eta baina dirudienez halako batek zuen konturatu plazara sartzeko, Kallejoian bertan, plazara sartzeko, zegoela zulo bat, abe bat jartzeko, ateak ixteko. Eta horren, sartu omen zuen, esaten dute, sartu omen zuen oina bertan eta erori. Eta, klaro, erori eta urrengoa ere bai erori, eta jendea pilatzen hasi zen, ez? Orduan, zezenak heldu zirenerako, horren zegoen olako horma bat, giza horma bat, jendea pilatuta, ez? Orduan, lehendabiziko zezena, klaro, instintoz, saietzen dira oztopoak kentzen, ez? Ez adarkadak ematen, baizik eta oztopoak kendu, ez? Orduan, oztopoak kendu, nola kentzen dute bere instintoa, nolakoa da, burua bera, jo, eta adarrekin altxatu, ez? Altxatu. Orduan, adarrak sartu zuen bera, baina lehentxeago, orduan, soluan bertan hiltzatu zituen, ez? Orduan, klar, impulsoarekin
zilipurdi bat egin zuen, eta zera pilaketaren gainean erori zen. Orduan, eta gero, urrengo korrikalariak haren gainean gainera. Osa, pilatu zen, sekulako pilaketa eta sekulako naste borraste gertatu zen, ez? Urrengo zezena ere bai, denak han pilatuta. Eta azkeneko hiruak, denbora izan zuten ikusteko panorama, ez? Ikusi zuten eta oztopa, eta zegin zuten buelta eman, ez? Orduan, plazatik kanpora, joan ziren berriz. Orduan, han zegoen Agustin, gure Agustin hau, bere unaiekin, bere lagunekin, eta orduan, da momentuko erabakia, hartu behar zen, erabakia momentu. Eta gainera lehengo egunean. Baina, esperientzia handia zuen, ere bai pilaketetan, ez? Orduan, berak bazekien, okerrena, arriskutsuena, ez da pilaketa, baizik eta atzekoa. Orduan, jendea bat zetorren, korrikalari asko, atzetikan zetozen, ez? Orduan, 3 zezen, buelta eman da, jendearen kontra, etortzen zirenen kontra hori oso arriskutsua da, eta gainera zezenak izutuko ziren, gainera, hasiko ziren adarkadaka, edo nora, eta, bueno, orduan, benetako arriskua bertan zegoera konturatu zen, eta orduan zegin zuen, zirikatu, zera zezenak, bideratzeko berriz aurrera. Orduan, zegin zuten, pilaketa guzia gainditu, gainetik pasatu, eta beste aldera, antzegoen jendea trabatuta zegoen, ezin zen muitu. Orduan, sekulako kolpeak, ostikoak denetarik izan zen, jendeago iuka, zezenak izututa, azkenean pasatu ziren aurrera, eta joan ziren ja. Eta orduan hasi zen desegiten, pilaketan azte borraztura desegiten. Eta zorionez ezen deus gertatu. Osea, kolpeak eta adarkadarik ez, kolpeak eta denetarik, zera ubeldurak, nola nahi, baina dirudirez inor ezen joan enfermeriara, erizaintzara, inor ezen joan. Osea, nahiago izan zuten jarraitzea, gero ja, zezen enbolatuekin ez, jolastera, zehar izaintzara baino. Orduan, horrek eman zion izen handia Agustin honi, ez? Baina ezen nan bukatu, kontua. Urte horretan bertan, baina 10. egunean, uztailaren 10ean, Encierrillo. Eta Encierrillo izan zen, ere bai pixkat nahaztuta suertatu zen. Kontua da, hemen, komentatu dugun bezala ez, afizio handia izan da beti zezenekin jolasteko eta Lidia gaur egun ezagutzen dugun bezala ez, baina jolasteko bai. Korrikaiteko eta zirikatzeko eta sigisaga ebiltzeko haiekin jolasteko ez. Gainera, jende arrunta, maila guztietako jendea, jende nagusia, jende arrunta denak. Eta apesak ere bai. Orduan, apesak asko, ez batzuk, asko, ziren oso zezentzaleak. Eta orduan, zer egiten zuten apesak, hemen seminarioa, apaizgaitegia, oso jendetsua zen, jende asko ikasten zuenan, ez? Gero apestu edo ez apestu, baina, gutxienez, jantzi bai. Orduan, zer egiten zuten, batzuk, baten bat zehatzago, estafeta kalean jartzen zen, han bazegoen goxo denda bat, pasteleria bat, koronillas, oso koronillas famatuak ziren, eta estafeta buruan, ja amaieran, kasi. Han jartzen zen, bere tokia bazuen oso ongi neurtuta, eta zezena pasatzean, apesek jantzen zuten garai hartan kapela bat, teja, deitzen zizaion, eta kapa luze bat, manteo esaten zizaion. Orduan, kapa hori kendu eta pase bat egin zezentaldeari, ez? Eta ja, mataba el gusanillo, ez? Horrela geratzen zen lasai, ez? Apes hori iritsi zen izatera kalonjera, gero, kalonje izatera iritsi zen, ezaguna izan zen
hori, ez? Baina beste batzuk, joaten ziren ez enzierrora, baizik eta enzierrilora. Enzierrilora, komentatu behar dugu, da, errotxapeako kortetatik, zezenak eramatea gauez edo ilun nabarrez, goiko, Santo Domingo kortara. Gero handik enzierroa egiteko, ez? Horan hori egiten da isil-isilik, korrikalari gabe, bakarrik unaiak, pastoreak, ez? Eta zezenak, eta hiriak ere bai, ez? Eta basoaz beti zuzenean, geratu gabe, eta ez da ezer gertatzen. Baina, hor badago, errotxapeatik zeharkatu behar da, zubi bat, Argaibaia, zubi batetik zeharkatzen da, eta gero maldan gora, hiriaren aldera, ez? Baina malda hori dago Malkarraren kontra egina. Orduan, igotzean ezkerraldea da Malkarra. Eskuinaldea da Malkarra, baina bera, han ez dago problemik. Baina beste aldean erortzeko arriskoa badago, ez? Horregatik badago esi bat, arrisko esi bat, metro terdikoa hor nonbait ez oso handia, ez? Lehen ez egoen babestuta, gaur esia jartzen dute, egurrezko esia, baina garai batean lehen ez zegoelako inor, zegoelan ere ez zegoelako, ez? Eta orduan, apaiz bat baino gehiago jartzen ziren han ere bai gauza bera egiteko, ez? Manteo botatzera eta, guztiok kentzera, ez? Izan ere, nahiko arrunta omen zen, nik ez nuen ezagutu, baina nahiko arrunta omen zen, eta horregatik enzierrilloari esaten zitzaion el encierro de los curas, deitzen zen, bere momentuan. Osea, nahiko arrunta omen zen eta ezaguna. Total, halako bat jarri zen, jaia goialdean, 20 metrotara iristeko falta ziren toki inguru hartan, eta hori, 60 aldea Santa Coloma gainera, Santa Coloma zen oso ganaderia, beldurgarria, ez? Eta, zezenak etorri ziren, eta horren apesa bota zuen zera manteoa, ez? Eta kontua da, zezen bat fijatu zen, ez? Konturatu zen plaz. Eta horren juntzitzaion ara, ez? Bestea bota zuen manteoa eta babestu zen, ez? Izkutatu zen. Baina zezenak, impulsoarekin, bultzadarekin, gainditu egin zuen esia, eta beste aldera erori zen, ez? Eta beste aldean zegoen Balkarra, ibairaino. Orduan, erori zen, kontua da, erori zen arbol baten gainean, zuhaitz baten gainean, eta horrek frenatu zuen pixka bat, lurreraino heldu zen, eta hor zilipurdika ibaietzeraino. Eta ibaietzean aurkitu zen, zezena, arras despistatuta, ezekien zer gertatzen zen, ez zuen ezagutzen tokia, eta horren hasi zen, ertzetik, arga ibaitik goiti, ez behiti, goiti joan zen, justu alderantziz. Jendea konturatu zen, haren bila joan behar. Baina, Santa Coloma, abeltzaintzaren unaiak, gure zezenekin, hori hor konpona, zer gertatzen zen. Eta orduan Agustin Ustad, zegoenan ere bai, bera joan zen, ez? Bera joan zen atzera. Total, zezena, jendea ikusi zuen, zezena gora zijoala, ez? Hiri aldera, baina ezpitik. Orduan, alarma sortu zen, joan ziren asko Frantziako portalera, handik igo liteke, Iruñera. Orduan, han gurdiak pilatu eta estali egin zuten, ez? Gainera, beste alde batetik bazegoen mutil bat inguruan, nahiko urrun, baina hor inguruan, eta dirudinez topatu zen zezenarekin. Eta orduan, zezenak bari kontra juntzen, izututa zegoelako. Eta orduan, mutila ospa egin zuen, atorra hautsita eta beldurtuta, eta portalezainari esan zion. Kontu ze, bago zezena. Dena tapatu zuten,
Kontua da, zezena, tokia ezagutzen baldin baduzu, ertzetik joan zen, Ibaia ertzetik, Lore etxea izeneko etxe bateraino. Han, orain gaur egun daude Arantzadi pizinak. Pizina, Arantzadi inguruko pizinak, araño. Claro, han ez zegoen pizinarik ez deuz. Bazegoen etxe bat, eta gero, baziren beste korta batzuk behiekin eta hola, ez? Bazegoen ganadoa. Eta, claro, zezena juntzen handik, eta bapatean usaindu zuen pixka bat behiak. Eta horren, geratu zenan, barearen zan neskak, oso gozoak, eta, neskekin egoteko, ez? Eta horren, harrapatu zuen Agustin Uztarrozek, harrapatu zuen, ikusi zuen. Eta horren, berak, abisatu zuen, zezena hemen dago, lasai, ez da igoko, Iruñera, hemen dago, horren, berak bakarrik eraman zuen, eroan zuen, konduzitu zuen, zezena ja mantsotu zen pixka bat, Agustin, unaia izanik, batzekien tratatzen ez, eta pin eraman zuen, Labriteko aldaparaino, osea, Txantreako aldaparaino, han, jeitsi ziren, idiekin, eta zaitu zen, eta poliki, plumnatazioneko gauko aldapatik, hortik, zuzenean, plazaraino, ez? Horren, egun hartan, urrengo egunean, zierroan, zuen parte hartu, bai. Zeiordez bost. Horren, bere izan zen, horako azaina bat. Eta, klaro, ez dut inoiz pentsatu, baina horma hori oso txikia da. Orain, bai jartzen dute hor, egurrezko esia edo. Bai. Ezen lehen da bizikoa izan gainera, dirudienez lehenago ere bai, noizean behin gertatu zen zerbait, holako zerbait, ez? Baina hain luze ezen nibili, zezena, ordan. Bai. Gainera gau ez, oran, babestu dute, zurezko esia jarri dute eta babestuta dago. Ordan, izen handia izan zuen, kontua da, horrela jarraitu zuen, Agustin Uztarrozek jarraitu zuen lan horretan, 1929 arte. Orduan, istripuz, Candido Díaz, bere nagusia, hil zen, istripu batekin, eta orduan bera, utzi zion etortzeari, ez? Eta orduan, erreleboa nolabait esateko hartu zion beste batek. Eta da, Germiniano Moncayola, Argedasekoa zen. Hori, arez gerozti, 29tik aurrera izan zen Unai burua, eta bera ere famatu zen. Izan zen oso tipo jatorra, oso erresolutuigoa ere bai, bere aurrekoa bezala, Agustin bezala, kontatzen da haien artean pasadizo asko zituen, ez? Egon zen luze, jaia, 70. hamarkadaraino heldu zen. Jaia, 40 urte, 30, hor. Orduan, kontatzen da, alako batean, Kallejoi bidean, sartu baino lehen, mutil bat, korrikalari bat, erori zen, ez? Eta zezena joan zitzaion. Konturatu zen, eta joan zitzaion. Orduan honek hartu zion buztana, askotan egiten da hori, ez? Despistatzeko, frenatzeko pixka bat, desbideratzeko, eta hola, honek esku batez, beste zeukan, makila eta brusa, ere bai. Horan, esku batez, tiratu eta bota lurrera. Bota zuen lurrera. Horan, kapikanari ospaien zuen. Tipoa zen, sendoa, ez? Bai. Horan horrek ere bai, hartu zen sekulako izena, gure artean, zan ere, Iruñak berak, nik ezakit iria moduan, omenaldi bat egin zion, 1975.
Eta gero, ere bai, Jose Maria Iribarren, zera idazle, hemengo idazle ezagun batek, egin zion panegiriko bat, publikatuta dago, eta oso olako loradio bat eman zion, ez? Eta horiek ziren gaurko biak, asko gehiago daude, Unai asko izan dira, Unai asko daude gaur egun ere bai, aurreko belaunaldikoak, nolabait esateko urte hauetan belaunaldi bat amaitu da eta erreleboa hartu du belaunaldi berri batek. Aurrekoak ere bai izan dira nahiko herrikoiak, korrikalarien artean oso ezagunak, denak gainera, San Fermin Zaleon artean ere bai, oso ezagunak, eta oso lotuta zeuden zezenaren munduarekin, ez? Baten bat abeltzaina bihurtu da, ere bai, eta hori da gaurko saltza. Oso interesgarria. Bueno, pasadizoak dira. Ez dira agertzen normalean agirietan eta ala, baina historia txikia, ez? Bitxia, bai. Bai, bitxia. Bueno, mila esker gurekin berriro ere egoteagatik, plazerra izan da. Eta hurrengo batean zer kontatzen duzun. Oso, ildo horretatik edo bestetik ibiliko gara, bai. Bueno, agur. Agur. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur! Errekaren gainean
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.